Gorarte. Gatoz barriro. Doin beste aldien bardina ingu. Ai, ama. Kontralateralak. Bai. Eta barrura. Ona. Hemendik barriro bueltan. Bueltan. Ahí está. Da gero gorantza. Eskorpion. Da bera purke. Ai, ama. Eta listo. Energia bierda, lagunak, hau ez da yoga. Animal flow deitzen da. Eta guantxe garatuko duzu nundik noa dijoan disiplina hau, ez da? Bai, Animal Flow. Adi lagunak oso gauza bikaina data. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txena hoia, zolte, earki. Bueno, konta iguzu, Animal Flow, zertan datza kirolonek? Ez da erreza laburtzu esplikatie, baina, bueno, estatu batuetatik aiegadan disiplina barri bat da. Vale. Eta basi apurtzu eta oinarriz edeko, gure lengo Arbasoetatik handator, arbasoetatik. Eta gure animali, ez dakiz, gure animali flow hori, ez da? Izatetik dator apurbet. Normalien berenganien eitzen da, lurrien, eta lauan katara, gero kontako txukuzo. Bale, bikain, hor zondo, ingo deuna da, bitu, patetxo bat ingo deu barrengorrekin, gero gorringo berezi bat abarazki batzu lagungarri bezala, eta nola ez, disiplina hau ondo ezagutu. Bueno, esan deun bezala, ingo deuna da, barrengorrin patetxo bat, eta ingo deuna da, beitu, hemen dakau, baratzuri buru osua, ingo deu laberatu eta labian erre. Gero, beste aldetikan, ingo deuna da, barrengorrik ondo garbitu, salteatuko ditugu, nahaztuko deu eta birrinduko deu baratzuri buru honekin, eta baitare, botako ditugu intxaur batzuk ondo gorrituta, baitare hemen xitake perretxikoa dakau, satitxotan botako dio, eta patetxo horrek pusketa batzuk eukida dira, bale? Eta gero baitare pixkatutziko dugu aparte, gero plateran gainean botatzeko pusketatxo batzuk. Patetxo hau, iten deunean birrindu, ingo deuna da, olioakin ligatu pixkat, emulsio antzeko bat ingo dugu, bale? Eta hori izango da plateran oinarria. Baina gero lagungarri bezala, ingo ditugu barazki mordo bat. Barazki mordo bat, bai bainak, bai zanzuriak, asanaiua, kuiatxua, brokolia, azaloria, eta hau esek ingo dituguna da, bakoitzak egosi bere aldetikan, eta gero ingo dugu baratzuri ale pare batekin, eta urdaia azpikoakin, dana salteatu, eta paten onduan lagungarri bezala jarri, gero bertan patian untatu eta jan izateko. Eta hoi gutxi balitz, ingo dugu baitare gorringo beresi bat, ingo ditugu arrautzorietatikan zuringo gorringotikan banatu, gorringo utziko dugu hemen ogi xetua eta irina nahaztuko ditugu, utziko dugu gorringo hor bertan, pixka lehortu dadila, zergatikan gero gorringo horri ingo dugu prejitu. Prejituko dugu, paten gainen jarriko dugu, eta lagungarri bezala baita ere, ogi pixkat ingo dugu, hola, bastoitxo batzuk moztu, prejitu, eta bastoiak ebai lagungarri bezala egitzeko. Jaten zemuz moldatzen zea? Ederto? Oso ondo eramango behar, eta labana zemuz moitzezu? Ondo, nahiko ondo ere bai, bikain. Bueno, lagunduko jazu barrengorritxo hauek txukuntzen? Ederto. Vale. Baizun perretxiku zeba ditze dian barrengorri? Jandia txampiñoia ditze jo. Baina barrengorrik, eukitzen du barrena nahiko gorriantzea. Eta horregatik ditzea barrengorri. Vale, eosin perretxiku normalak ez du eukitzen hor gorriantzea. Eta hauek batzutan horroxe aukitzen du, gero iluntzen juten dia, baina horregatik dia barrengorri. Hemen ingo deuna da. Ipurdi aldiak enduko jozu, pixka zikina, gero gola pixka puntakin gelditu, eta txukun daudenian, lauki txikitan ingo zudena, bale? Eta laguntza behar bazu papel pixka gero igual pixka lokatza hobeto kentzeko, emango izuten papeltxo bat, jarriko dugu ur pixkatekin, horrelaxe,
eta honekin ebai lagunduko zu, bakentzen soberan dakana. Ederto. Ados? Bueno, ekin ingo dio, eta ni hasiko naiz, beitu, beste alde batetikan sartukoet, labian ja, baratzuritxo hau, aberun dakaten, beitu, hemen sartuko deu, hau, laberatuko deu, eta egongoa labian iten, bale? Eta ni hasiko naiz, barazkik egozten. Bueno, esan dezu, Ameriketatik etorri dala, Bai. Zun nundik harrapatu dezu, Ameriketatik etorri altzea zure bai. Bai. Bai, Egiz bale. esateko bai. Nik, bueno, ikusten zunez nire gizona Australiako da. Bale. Australiarra, ze ona. Bai, ni estudizaten hasi nintzenien, Bai. konturatu barik hasi nintzen juten onelako movimiento tipuetara, ezta? Onelako disiplinatan behitzuten. Vale. Da, orduen hau Animal Flow topan eban, Ameriketako baneska batzuk, etzen zauien. Eta ni pentsaten eban, hori ikasko ban eban, ni pentsaten dut nire gauzialko zala izen. Vale. Da orduen hasi nintzen bilatzen nian non praktikaten zauien edo ia Bai, amendik nonon egon basan da. Londresen topan eban, Bai. da gero Madrilen topan eban. Da direkto ju nintzen kurtzora. Bai, Rafa Diazen laboratoizora, da Bai. alako gimnasizo bat movimiento naturalagaz eta Ze ona. gauze barrizekaz. Azken finien fitnessak hartun dauen bidie, Bai. gure pertsonatik aldendu dozku, ni pentsaten dut, ez Eta da? askotaren gorputzei favorin berren kalte Ahí iteigu, ez está, da? ahí está. Itxura bai harra, baina flow hori falta, ez da? Ahí está. Ados. Bai. Bai. Ba, Da- zurekin bat nago, egia esan, nik ere ez da gimnasio guten, ni agrogin iten dut. Agrogin da, bagakizu, desborsa ora pasa, zuaita moztu, eta holakotan. Eta nik, bai, guztua sentitzen naiz, esate, balekua da, eta gaina zoze balekua egiten dut, ez da? Eta horre, egiten dit pixkat flow hori gora ekarri, ez da? Nire aitzitze beti zen da superfit, deitzuko Bai. txoiena orain, 80 pikurter artean ibili izan, beran gorputze perfektua gaz, da zurelez, agrogin. Agrogin ematezun, bez? Total. Ni uste hori dara balekuena. Eta gaina, Bai. batzutan pentsatzen, nik gimnasio horietan ez dakit, gurpil horietan pentsat, energia ingo bagen duen edo, pentsat, Bai. O atzian jarri kortahora bat, pentsat balioko basu pentsat asanoia txikitzeko, zeo zertako, ez da? Total, bombilla pare bat, almenos O pentsat piztuteko. gimnasioko argilak pizteko, zeo zertako, ez da energia erabili. No, zuk esan ondoan hauen etzen, Ezin hobezoaz, bai. Igual, ez dezu hain txiki jain bihar, Zuk esan. Bai, gero nola birrindu ingo deun, vale. ez daka kuidoikain. Holan aldotein? Bai, horrela egin, da hola Nik salteatuko. etzien holan ebaitzen du. Bale, bikain, baura utzi, eta Vale, gero hauek ederto. ez igintzen juteko, hemen organiko dakazu, eta berta botatzen Ederto. jutezea, bale? Bueno, eta kontatu, juntzinean Londresia esan dezu? Ez, azkenien Madrilen topan eban. Bale. Lelengoko zatiz de Madrilen ein eban Rafa Diez egaz. Bertan Bai. momentuen Rafa egiten zauen beran laboratoizuan. On ja leko giza autopaten diezuelakuek. Bale. Hemen Donostin be dau Move, amak be bai etzen dauzolako gauzek, apurbet natural hauek. Vale. Gorputzen... Zu gaur Ez egun dakizelan esan baina, lehen esan zuna, no? Apurtzu bete arbazuen... mogimentu eta bai. da, ez da? Movimentu eta bizimodue be bai, ez da? Apurtzu bete... Elikadurak ere bai bertan zeo zer hartzen du parte, edo... Ni pentsaten dut... Ni oin, neriakin naholako, Bai. Ni pentsaten dut gaur egun ja ez da begiratzen mugimentu moduen, ez da begiratzen elikadura moduen ja dana batunda du, Ja. Nik nire estudiora datorren jentiegaz, banan eitzen dutenien bihar adibidez, edo bai, grupuen be bai, Bai. dana nahitzen du berba. Bai. Elikadura alde batetik, mugimendu beste alde batetik, eta oin deitzuten datzuena lifestyle, ezta? Apurbet deskantzue be bai deku, apurbet dana psikologize be bai. Vale. Orduan entzuten denakin, zu guain zure zentrua dakazu, zu guain irakaslezea orduan Bai. Animal Food horrena, ez da? Bai, nik Vale. estudizo txikitzu batekoto Vale. segorren, Osegorren Frantzin dakazu. bizinaz, bai. Vale. Eta bertan emote dut esklasiek. Vale. Normalien banan, eta... Osa, banan, pertsonalki da, osa, banan Pertsonalki, ematezu, bai. vale? Osa, ez da klase handia, osa, bat da pixkat, masaje bat hartzea jutia bezala, Ahí está. pertsonalki da zuretzako, Bai. ez da? Eurek datoz, euren helburuekaz, euren arazuekaz, bai, Vale. askok minasko deku gaur egun. Vale. Eta ordu nik etzen dutena da, helburu batzuk imini eurekaz, eta helburu hortara
heltzeko bideo biena topatu, diseina, ez da, topa. Zer arazokin jute zaizu jende gehiena? Zerren bila doaz? Zer nahi dute lortu? Konversazio asko. Vale, hori de biarra izatea, ez da? Frantzingan erasko biar da konversazio. Osea, normalen isilik ibiltzeia eta gero estia isiltzen, ose. Gero askok bier da, hui. Baina, asko datoz, iguale txartoeniko ariketak, edo etxienen, bai, txartoeniko movimentuak, bebai, txartoeniko posturak, edo ibilkerak, edo biarran be iguale bakizu. Oin egun bakizu jezelako biziz dedekun. Azkanien oin egun jesarten gara aulki baten, 8 ordu, gero etxera zuen ostabe jesarri, txartozan, da pentsaten du, ja normalizata dau. Eta korrika egun saltokak, gero belauneko bileak, eta gero ez dakize. Da holan galdera. Bai. Orduan, bori, danazten da, nik konturatuten nahiena da, movimiento bile datoz, baina gero gauze oso simplietan, emoten dut nik laguntzan dizena. Azkenien oinarritik anasi diargea, ez da? Gentiek ez dau jaten, ondo, ez dau edaten urik. Gentiek oso normalizatadeko zunuekaz eta freskagarrizekaz eta ardauegaz eta bizitzie, eta ure behaztu itzen du. Ure daten dauenak bebai, teie daten dau, edo sosegaz, edo azukeriegaz, edo... Ordu nortik hasi bizara, apurtzu basetik. Arrazoi handia kasu, zeatik gaina, gaur egun gertatzen zaiguna da, nik ustez, aigea pixkat bizitza toksiko batea ematen, ez da? Hiriburuan, laupaten artian, naturakin galdu deu konexio hori, elikadurekin, esatezuna hitzeitea, famili giruan, zu onduan, familia bizi, ez da? Beitu, beste unien ikusen eban zure haitze ril baten. Da, berak esaten zauen, ez da? Gimnasi zuen inoiz ezaztu, beti juen, ez da izer, mobidu, tal. Da, hau, galdu intzaia, jentiek ez dauetzen hau, Eta nik hori ikusten detena da, adibidez, jope, kotxe gasolina hona bota bertzaio, txakurra ipentzuna eman bertzaio, eta zu? Bai, ahí está, benetan. Oinarria da, gure elikagaiak hemen datoz, gure vitaminak, mineralak eta gauza guztik, eta aigea, zuzatezuna, glukoza zeo zegan, da korrika itea junda. Genera, ze importanti da maitasune, bai. Berugotasunan artian, ez da? Ointxe esan dezu. Hombre, denpori eta maitasune. Dudik gabe. Gauzek eitzen dizenien. Orduan, egia esan disiplina honek hori da nabiltzen du, ez da? Hombre. Bagia esan, ez que animali geha eta pentsatzen deuzea gehala, robota gehala, ez da? Oso normal ikusten diez, normal ez dizen gauzek. Da gero oso ez normal ikusten diez, igual normal hauek izan ikusien gauzek, ez da? Adibidezue arbola batera, parke batera zutie, da arbola batera izetie. Kontuz, eta humiak oizi, tegu horrengo gauza, ez da? Gentie pentsako zauen, zoratute zauzela, edo sozer pasaten datzula. Baina ez, gero de repente ikusten zu mutil bat, espillo baten holan, gimnasio baten edo holan, ez da? Da hori ja normal dute da. Da musikia zimintza, da alako ez da izer edaten, alako bote baten, batido bat. Ez dakila, ez da zerdakan barruan. Bai, ez da. Horretan gabiz. Baina laster bueltan jungo gara, ni ustez ja aigeala gehienak, batzuk behintzat bueltatzen, kontuatzen, eta ni ustez dano kontuatu behar gehala. Eta emateu elikadura, eta buruko minak eta ibuprofeno hartu, eta aurrea, eta ez balointzak, o aujantzak, o fruta ez jaten emaiok fruta, ez da? Ze garrantzitsua dan. Hemen bagoaz, behitu, nik hemen jarritutena da, azena joak. Hemen, behitu, esan den bakoitza bere aldetik egoziko deula, baina nola ez jartzearen hemen 10 katilu, ingo deuna da, brokolia saloriakin egozi, azena joak bai bakarrik egoziko deu, eta gero hemen berdetxua botako ditugu bainak, botako ditugu zainzuriak, eta baita ere botako ditugu makiltxo batzuk kuiatzuanak, bale? Hau edanak, hemen batea. Eta hemen txaigea, nik hau esek moztuko ditut, gero esan deten bezala kuiatxu ere bai botako ez bertara, eta bitartian, barazkikin gaudenez, jungo gea Martinez jatetxea, ikusiko zu eseleko erra eta erra panatxia prestatu duena. Oazen bertara.
Kaixo, Joseba, ongi etorri berriz ordizira, Martinez jatetxera. Xavier Martinez naiz, ezautzen geha. Gaur etorri geha honea plater osasuntxo bat egitera. Pasan erekin. Gaurko proposamena da barazki panaxea. Hemen dauzkegu osagaia guztik. Hemen azanariok, gaur goizen hartutakok azanariok. Azalore morea, azalore txurie, porruak, orburuak, kargoa, hemen arrauz bat baja temperatura indakoa, urreazpiko birrindua, gero dekoratzeko, eta borrajak. Honekin egingo deuna da panaxea. Panaxea, diferentzi txiki bat dauke menestrakin. Menestra dala dana nahaztuta, saltxa pixka batekin, eta panaxea da dana ondo egosita, eta plateran diferentziauta nola jartzen dut dekorauta. Kolorea euki bardo, horregatikan erabili dugu olako barazki kolore guzti honekin. Guk barazkik normalkik azokan erosten ditugu. Lujo bat da hemen eukitzea produktu freskok aztaizkenetan urte oson. Hola izan da beti eta nik hoi mantentzen dut. Ni laugarrengo generazioan naiz etxe honetan eta hoi mantentzen dut, ez? Hori da netzat privilegio bat. 1880tik hemen gabiltza, bueltaka. Nere birraiton asistan honekin, etxe honetan posada bat bezala olako zerbait, gero nere atxona beste buelta bat eman zion, gero nere atxe, nere amakin, eta guaini, laugarrena. Nabaritzen da gaur goizen poruka hartutako direla, hau guztita ben barra. Goizen aterata daola, guztita dao, eta ez da osekoa. Guain, azalore morea daukegu, neguko barazkik, hemen dago txurie, morea, hemengo, kendu ingo dugu hemengoa, eta erabiliko dugu, hau, egosteko. Hau bere kolorea ematen dio, orduan, kontu euki bar dugu, lehendabizi, egostea, azalore txurie, zanahorrioa, berdea, eta guztioi. Eta gero, azkenekoa, hau, guain kardokin hasiko gea garbitzen, nahi gustan zait, hau erabiltzea, barruko, hau mamitsuago dekelako. Eta gero, hola, moztu, hau ere bai, hola, eta gero ja, ondo geratzeko, hola, fin-fin-fin-fin-finet, taka, fuera. Gero ere, erabili dezakegu, egosi degun ura guztie, salda bat eiteko, ikusi nola ja oxidatzen, orduan jarriko du limoi pixka batekin, eta uretara. Orburuak garbitzeko, egingo duna da, horrik takendu, bihotza barrukoa bakarrik utziko diogu, torneatu ingo dugu pixkat, moztu, eta hemen jarriko diogu, limoi pixkat, eta mantenduko dugu hemen uran, perrejile pixka batekin, eta perrejilein behar diuna da bere berde kolore hoi mantentzea. Konturatzen bazate, neguko barazki guztik, hotza abesteko horri guztik hola bildu egiten die. Hau borrajak dira, borrajak ere neguko barazkik, jendea pereza ematen dio igual erabiltzea, zer lana dauke. Hau pintxo hauek nola dauzken hemen nola, lehendabizi igual kenduko diogu, eta gero, estopako batekin nola fin-fin suabe pasatzen, egingo deuna da pintxito horiek kendu, eta geratzen da suabe-suabe. Beno, guain egingo deuna da egosi dana. Kazola bat, ura jarri, gatza, olio pixkat, eta gero barazki bakoitzek bere denbora behar du. Gasiko gea orburua, eta kardoa jarriko dugu egosten perrejila pixka batekin. Eta gero bere ritmon sartuko dugu beste barazki. Gure sukaldea da tradizionala, gure sukaldea da betiko sukaldea. Aldatzen dugu gauz pila, baino, bueno, esentzioi berdine da. Hemen dakazue barazki guztik ja egosita, ikusi ze kolorek, desberdinetan, panaxea pixkat esentzia hori da. Eta guain hasiko gea ja platera montatzen. Bale, Joseba, hemen dakozu plater bat osasuntxoa, egun gorra pasatu dugu, guain honekin pixka gorputze garbitzekoa, Martinez jatetxen ordizin, bakizun garen, zure etxea, nahizunen. Agur eta honegin. Ona, Xavier, ze gauza goxuen degen eta ze gauza elikagai honekin. Horrela jarraitu eta gu gurean jarraitu du. Eta nekenian etorri honea beste errezeta goxo batekin eta erakutsi gutan hoi
sukaldatzen. Hori bat izango da, bezarka da handi bat. Bueno, gurian jarraituko dugu, beitu, barazki gaizaizkigu egozten, Pixkak edo emango jau, aldente utziko ditugu, ez dugu nahi bigunak egotia eta pure bezala itea, baizik eta behaien testura, eta behaien kolorek, eta behaien vitaminak mantentzia, bale? Orduan, hemendikan pare bat minutura, ateako ditugu. Jarraitzeko errezetakin, behar dugu. Gorringo hauei, arrautza hauei gorringo zuringotik atera. Erraz, ez da? Bai. Indezu sekula, ez da? Oso ondo. Hori bai. Bale, ingo zuna da, beitu, bertan zuringo botako zu. Eta bertan jarriko zu irina eta ogi xeetua. Nahaztuko dituzu, zuringo hemen bota, eta gero hemen txek gorringo lagako ditugu pixkan lehortzen. Ideia da, hemen ingo dituzu bizulotxo, gorringo bat alde bakoitzien, da gainetik botako jo, eta hor lehortzen utziko ditugu pixkat, bale? Hoi zure kontu. Koiara bat edo bidot edo eskueka zeingot. Beitu, nahezuna, Nikola iten dut, beitu. Hori bai, hori botateko eta hori bota, beitu, bota, eta nik friza. emango izu goiara bat laguntzeko, oso ondo. Bikain, tori, hemen txedakazu, eta inbiar detena da, hemen, lapiko handi bat jarri, barrengorri horiek ja salteatu behar ditugulako. Bueno, eta adibidez, Animal Flow kirola ez, disiplina bat esango. Disiplina bat, bale. Hau lantzeko indartxioen bertzea? Indartxu jartzen zea, ez da? Hombre, hori bai. Hori bai. Denpori emoten batzasun, indartzu inbingo zara. Baina, azteko, ez dago zuzetan indartzu zen bihar. Ez, edo nontzako dauentza, eta nik hau disiplinia ikasin ebanien, hori zan ni pentsaten dut punto potentiena, ez da? Disipliniek dekon versatilidadie. Bai edade guztizekaz, gorputz guztizekaz, buru guztizekaz, umiekaz, edonogaz alzu egin. Bakoitzai gaina nola bakarkasoa zen, jaiten dezu espezifiko hori grupuen behitzen basun. Balioko zun, ezta? Danatarako musikiegaz, musike barik, gimnasizoko pertsona batentzako, edo bailarin batentzako. Eta adibidez, zuk hau iten dezunean, beti lan berdina iten dezu, edo igual esatezu, jope, nik surfeako erabili kirola, orduan pixkat bai espezifikoak iten dezu lan desberdinak edo nola iten dezu? Normalien espezifiko etzen dut, banan badan. Banan badan bai. Baina grupuetan badaguen, ai ama, ez da inek hau ondoin badoten, Bueno, zula zai horrutzi, hauzi da, bueno, hoi prejituta jango dugu bai, zula zai, ez da okuido ikan. Hoi bat bi dakau, aukera bagaldu dugu, bestia ondoin behar dezu, bale? Hau ondo ingoz. A ber, ez da errezamen, telebizioen gauzak ondo etzi. Beste truko bat, bota arrautza osua horrea, irigita bota horrea. Osu ikan. Baina nik hau aldoteina, nik badakitza aldotela egin. Hola gustatzen, hori da. Hau aldotegin, hau eitzen dut izagunero. Ez dotetzen kamara baten aurkin. Oso ondo. Bai, aldotegin. Bueno, eta orduan, ematen dezu bai 8-5 urteko aurrei eta bai 75 urteko helduei? Bai, bitu, nik aurrakaz ez dote itzen olan gruporik, baina nire alabieri asko gustaten jatzo. Eta nire alabiegaz, eintzot. Gero beste, barkatu zehamen. Hori gero erabiliko deu, hau gozo gintzaiteko hola gordeko deu. Hau garrantzitsua dana da guain, gainetikan jarriko dio, horrela xe, eta utziko deu pixka lehortzen. Bueno, bestia gaxiatea da, honekin libratuko deu gaurko platera. Seguro. Hombre, zer remedio. Bueno, eta hemen hau goazela, betu nik hau salteatzen hasi behar naiz baratzuri erretakoa ja labetik atera deuna, eta zu lagunduko jazu behitu, perretxiko hauek ingoituzu tiretan, bale? Shitakiak eukitzen due enborra oso gogorra, bale? Orduan, enborra hau, bi aukera daude, bat, hau iten deu, eta atera iten deu, eta ja kendu deu, eta ja xerretan iten deu, edo bestela labanakin lagundu, eta kendu, bale? Eta tiretan ingo dizu hori, bale? Oso ondo, eta hemen ingo deuna da, perretxiko barrengorri hauek salteatu, eta baita ere botako dio, gure erretako baratzuria. Eta hau adibidezuk, dakazu lokalen bat, kalian iten dezue, nune? Edo non alzuen, ez tozu inongo, behitu, jogan mat bat edo zozer bihar zuberen ganien edo lurrien, hemen ez tozu bihar, gorputzeko pisua gazetzen da dana, eta aldo zu egin, bebai oin konfinamientuen eta jente asko ibili da honekaz, disiplinakaz biharretzen horregaitzik. Ez tozu zetan
Hombre, arritxin txarran gainean ez dezu ingo. Baina... Bueno... Igual bai odola beto zirkulatuko izu, igual, ez? Aldozu adapta apurbet horretara bai. Bai, baina bueno, bai, lekutan aldalein, ez da? Edo non aldozu egin. Vale. Eta didez, ikustetet zu oinutzi zaudela. Beti oinutzik ibiltzen zea? Beti. Beti? Beti. Bai, Eta nondik ekarri ezu disiplina hori? Ez dainik nondik ekarri duten. Egiz esateko gauza bat izan da txikitzerik entzotena. Vale. Niramakoeti ino txikitzerik zapatak sobran okin zotezela. Baina oin badau bebai zientifikoki dau probata, hombre, clarísimamente, gu kobatan ibiltzen ginenien, zapatillak eskinen ibiltzen. Eta oin, zientzizek dino zapatak ez dizela onak. Claro. Da problema asko gure gorputzien, problema generalak... Bizkarrekuak, bestiak... Bizkarrekuek, bai, lepokuek, edo oinetakuek, bai, datozela asko, produktotik, ez da, oinetakuetatik. Nire kasuen... Bai, egia esan, zenbat amonak, dakae, joanetia, gio bihatza bat bestean gainean montatuta, eta historio edanak, oinetako batik izaten dira, ez da? Eta oin horretan... Eta bizkarreko minak eta lumbagok eta historio horiek, esaten du bai, ez da? Bai, zupentza... Gure oinek diez, gure sustraizek, ez da? Kontaktu dakaena lurrakin, ez da? Dana, temperaturie, bai, zer zapaltzen dugun, eta oinetako kiminitze, alde batetik hori parte sensorialak entzen dugu, baina gero beste alde batetik, bai, oinek dekozen azur guztizek, paraitzen dugu. Normalien oine holan ibilbiko zan, ez da? Horro dolare hobeto moitzen da, eta dana, ez da? Orduen hori dana, aparte... Zuelie ikusten basun, behiendekon plastikue alako lodize da, normalien. Oinkorrika juteko eta markak eta hitzen dauiena da, super handize da. Horrek, azkanien eitzen zuna da, muegi erabiltzie, karo, azkanien ez dozu erabiltzen, jentik ez dakizelan erabilizterra. Hala da. Eba hori, behitu, ni pentsatzen dut, guain berriro jungo naiz animalitara. Eta hori zalditan gertatzen nahi da, adibidez. Esaten dute, zaldiak dazkala, 5 bihotza. Hanka bakoitzan azpin bat, zatikan eukitzen du askazala eta erdindakae beste leku bat. Eta esaten du horrek, zapaltzeakoan iten dioela odor guztia, bombeatzia hobeto, bihotz guztia, eta dazkenian 5 bihotzak martxan dazkae. Eta jartzen badio erradura, horrek ez duiten lana. Eta orduan, guain haidia naturalki, erradura kendual, animalik eta hobeto sentitzeko, eta bere gorputz guztiak hobeto ibiltzeko. Eta pixkak berdinea goaz. Animalitean beste batzu ondo emateko jaten, da gu ez gehazet, eta gu zea, zapatilla zarrakin, iztua, punta zorrotza, eta... Da gu zer. Hala da. Benetan. Bueno, bixi biltzezea labanakin, Lan gehioman behar dizut. Etzien enetzen dut, Ameni ondo estaztik usten bai. Intxaurra hauek ingoitu gure bai, pixka zigortu goitugu lapiko, baina ingoitugu pusketatxoak, bale? Gutxiko erabera ez dena txiki-txiko, horrelaxikoak, bale? Eta jarriko etemen lapiku bat, martxan, iteko, bai, alde bat itikan. Intxaurrentzako, eta beste bat jarriko deu baitare, xitake perretxikuntzako. Bueno, eta zuri, zer ekarri dizut distilbinen horrek? Zuk hau iten desunetik ze sentitzen dezu zure gorputzian? Nik animal flow proban eban nien jakin eban nire gauzi ezala. Lehenengoko egunetik, ez da izaitzik. Baina, gero nire biharrerako dana emoten txu. Zentzu asko emoten txu movimientu egit, eta gero animal flow da meditazio bat movimientuen. Apurtzu bet. Yoga bat izetielez, baina apurtzu bet gogorraue. Gogorrago kaineru esango benun. Nahiko kainerotxu haue, bai. Aldozu egin modu askotara, bai aldozu egin oso kainero. Ja, oza, nivela hartzen jutezea eta aztezea egurra ematen zure gorputzai. Lehen esan zutelez, pilo bat modo dauzeitzeko. Aldozu egin suave, aldozu egin harin, aldozu egin koreografi moduen, edo aldozu egin igual repetizinuekaz, edo modu pilo bat dauzeitzeko. Orduen horrek versatilidadie gero barruen deko bebai, hori, mindful deitzuten datzuna, ez da? Ariketan zauzenien, biharrasko dau mentala eta neuronala. Koordinazioe asko lantzen da, Bori, intzarra bebai lantzen da, plano danatan,
baina oso mentala da. Da jentiek probaten dauenien, hori garten da, ni pentsateko diferentzize. Vale. Osa, notatzen du bai, daneako bali joula, ez da? Osa, amendik dana lan duten zu. Burue begizek, belarrizek dana. Dana. Ze, ona. Bai. Ba, biharrezkoa dakauna, porque askotan zuezatezuna, bai, lan zintu gauzatzuko, bizikletan, ba, baina horrek hankak eta eskuak eta azkenian ez dezu dana lantzen, ez da? Ez, ganera asko emoten du, asko gustatzen da askuz, zarratuten dauzkuien deportiek. Da ederto dau, boxeu edo bizikleti edo ez da izer, baina gero... Pizkaten olako gauza batekin landu, ba... Nik adibidez, betu, ni zurlaria naiz, eta surfa egiten den asko, baina azkenian bialtzezea, eta bizkarrakin nola bukatzezu, lumbago kelduta, bestia, zateko beti kompensatu bihar dela, bai aurreko aldek lan hain, eta hankak eta ondo jartu, ez da, ondo edo, askotan, nik ustetan, surfa asko egiten detenian, ba, bizkarrakin nola bukatzen dut, eta okertuta bezala, harrapatuta atzetik eta aurrekoa landua, eta holako kirolak egiten duela, gorputz guztia landu eta dana bateratu. Konexinuek landu. Da gero bebai, zure propio zepsinue eta zure norberan kontrola bebai lantzen da. Orduan gero surfetzen zuzenien, zuk dekozun kontrola zure gorputzen, askoz sakon haue da. Orduan bakizu zer zauzen etzen, ze momentotan. Ona. Eta garrantzitsua. Ze horrek oso garrantzitsue da hori bebai. Batzuna egiten dugu, egitegatik, txorua moguan, eta ez gaiteatzen askotan hori, korrikan, musiki mini aldanik eta altuen, astuteko korrikan nauela, hau kontrague da. Bertan imintzen zara beren ganien, da zure momentuez, zure gorputzegaz, gravidadiegaz, gravidadiegaz, eta, bueno, onduen dekozun jentiegaz, edo zure andereñuegaz, edo... Zeona. Bueno, hemen bagoaz, eunate txirrik itxarrak aurreaka. Beitu, hemen ingo dugu honekin patetsua. Patetsua botako jo honen erdila barruan eta honen erdila, eta beste gainean polita jartzeko. Eta patia ingo dugu olioakin birrindu eta emulsionatu. Hemen txeaka baratzuria eta urdai azpikua gero gure barazki vuelta iteko, arrautza hortxeak hau pregitzeko, eta ogila ebai. Bueno, guen goaz gozogintzan bila, gozo salia baltzea. Gutxi. Ez horren beste. Gizagu dute, lelengoko dobigarren platera. Marrubik eta estillea eta holako gauzak igual pixka bai. Bai, horrek bai. A ber, jungo abeltziz eta ostatua, a ber, ze topatzen dugun bertan, seguru beharra dota. Oazen area, uste zagartarta. Kaixo Joseba, bego naiz, oaindala urte bete hola zuen programa neonitzen, da gaur abaltzisketako ostatue bertatik akutsiko izuet. Proiektu honekin duela 3 urte hasi ginen, eta izan da pixkat ostalaritzako lehenengo esperientzie netzako. Guk funtzionatze deu, plater kombinatuk, bokadillok, pizzak, hamburguesak dauzkeu, menue reservaz baita, asteburuko menue, razio eta pintxo informalak barrun jatek baitan bere sakramentu guztikin, garaien arkumea, txerrikumea, kokotxak baita, jendek baita tortiak eta eskatzeitu, eramateko prestatze deu, eta gero erreserbatuta norbeak nahi du noi prestatzeko pronto gaude. Pixkat jendek markatzegunan arabera. Eakutxizu eta baltzisketako estatue eta guain errezetatxo bat prestatzea jungo gea. Gaur sagartarta bat prestatuko deu, eta ze osagai erabiliko itxuten kontatuko izuet. Errezilgo melokotoizko mermelada daukeu, artesanoa dala, sagar berdek, leno prestatu deun krema pastelera eta hojaldre base bat. Bueno, azteko sagarrak zuritu eta mozten hasiko gea. Ostatuko kudeak eta hartzekin batea udalak eskaini zigun herriko denda urte asko zemazkila itxita berriz martxan jartzea animatuko ote ginen. Eta hasiera baten pixka beldurre, o azkenen 320 pertsona inguruko herri txiki baten ez geunden konbentzituta aurrea ateatzeko aukera izango genuen. Baina, bueno, animatu inginen, martxan dago, dendan ekiloren nere aizpaeotea, eta saiatzea bertako produktu sustatu eta hoiekin dartzen. Gero daukeu baita kosmetika naturala, oren daingoa dala, eta
txoko ekologikoa baita. Garaiek aldatzen jundien neurrin, pixkat behartuta bezala interneten ebai dendako produktuk dauzkeu eskuragarri, online erosketak bultzatzeko, eta hortako gure dendak izeneko aplikazio bat dago, eta bertan ekiloren eskuragarri dauden produktu gehienak daude. Oraindik hojaldre hartze deu. Ondo aplastatuko deu lateraletan moldei adaptatzeko, tenedore batekin arnasa hartzeko hueko bat utziko izkiu baseai, eta uain botako deu krema pastelera, zabalduko deu, eta azkenik sagarrak kolokatzen jongo deu. Bueno, eta sukalden azkenen, amak indakoa, amonak indakoa, osabak baita, eta gero egunerokotasunen, liburu errezetak eta proba desberdinekin ez ikasi nu. Ja bukatzen goaz sagarran lamina kolokatzen, gero labea sartuko deu, ladenin dedila, bueno, sagar tarta oztuta daukeu, eta ja azkeneko toke finala emateko melokotoizko mermelada botako jau gainetik. Bueno, ikustezue, hauxe da prestatu berri duen sagar tarta, eta bakizu, etorri nahi zuen guztintzako abaltzisketan gaude, abaltzisketako ostatue eta ekilore janari den da. Bueno, Joseba, beste bat arte, eskerrik asko denagatik. Ona, bego, eharra, induna zagartarta, 6 txura, ai ama, eta nola ez gagoratuko hemen ontzinala, erki pasagen nun da. Bueno, horrela jarraitu, dana goxatu arazten, besadarka da hondi bat, eta gugurian jarraitu berdun. Ea bukatzen dugu gaurko errezeta. Naizun arte, muxo hondi bat. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, hemen dazkau, barrengorrik, laben erredeun baratzuriakin, eta botaiot piperrautza pixkat, eta gatza. Inbiar deuna da, berta sartu, eta birrindu ingo dugu, bale? Birrinduko dugu, birringailuakin, eta olio birgina botakotzen jungo zea, eta ingo dugu emulsio antzeko bat, bale? Gero, behin birrinduta kasunien, gehituko jozu. Igual, berretxiko hauek, hemen jarri megenean eta puskatu. Hau da, sitakia saltea deuna eta baita ere, hemen dazkau intxaurrak. Eta hola, pusketetan botako deu, patian barruan pusketa batzuk topatzeko, bale? Eta bota erdila eta erdila barroa. Baina behin birrinduta da honian, bale? Eta gero ez dut birrintzen, ez da? Gero ez birrindu, hola topatuko ditugu pusketa batzuk barruan. Bale, ni inberditut, bai, barazkik bertan pasatu baratzuri eta urdai azpikuakin, inberdet ogilak xigortu, eta gero inbiar deuna da, hemen dazkaun gorringo, ja ziria lago gortzen, perregituko ditugu oliotan, bale? Venga, ekin ingo dio. Koiaratxu bat dira. Bai, tori, oso ondo. Bikain hori, eta nahi zut dena ondo harrapatzeko gero, hau dana bota bidot, mingainatxo bat, bai, dena barroa, bale? Ai ama, nuen. Bueno, eta bikotia australiarra da, ez da? Bai. Ondo, eta nun ezagutu zinan behakin? Ba, nik ezagutu neban, nire herri zen, mundekan. Bale, zurlaria da beha? Bai. Ona. Eta beha nungua da? Australia bakizue, Europa bezain handia da, eta ez dakit, o Brisbane, o Sydney, o Melbourne, o nungua da. Bera herri txiki-txikitzu bateku da. Bai. Guguga, ez da izelan esaten dan bez, baina zuek idei etxeko apurtzuete, Byron, baino apurtzuet bera Byron Bay, bale, oza, Golkos, oza, kosta, ekialdeko kostakoa, ez da? Ze parajearra, bertan bizin izan itzani, 10 hilabetez. Zelako biziz, Eskusa zen inglesa ikastea. Gio, esaten, zitxina honea, eta inglesa ikasizu, of course, esaten, of course. Hori bai, surfian egun ere biltze ginen, goizero. Ba, ni bizin itzan, famili batian egon itzan, 4 hilabete, surf paradise baino pixka gorago, Brigera Water, deitzen hola lago bat zehola eharra, eta gero honitzen kulangata aldian ebai bizitzen, ja, lagun batzukin. Bertara gauzoin pentsaden ia baguzen. Nola, bertazoaz bizitzea? Bai. Que morro, eta ez ez zuzukaldari bat bihar, edo hola. Tranquilero, ondo ikusitxe gaur entzoten lan aztaini, bat bi badote. Ez tezu bihar, mekatxiz lamar. Ai, ama, ze paraje dan bizitzeko, Bai, begiz esateko bai. Danadeko ederra.
Bai. Dana deko ederra. Eta hona da, ze leku, nik gehiena txunditze ziana juten Niri itzanean. zerremonengotzat, oin? Bai, sartu barroa eta berrinduta entzungo zaigu zula zai. Harrena zan, nola jendia bizitzan lagu baten onduan, itxasua gertu, etxian alde baten todoterrenua eta bestian itxasontzia. Bai, benetan, Eta netzako zan arrantzale batentzako gola bizitzia, Edo non da, zelako ederra da dana berdie, da loraz beteta txorizek beste izelako koloriekaz. Joder, nik goratzen nahi leku baten zeola gauian perikitua gazte ziala kantuan. Eta zan, baino, ordu eta erdiko histori bat, ez dakit, ostantzan azte zian hor saspitan besten, eta gero gauen ja isiltze zian. Baina momentu baten zion hor izkanbila bat, Bai. Animalizek leko danatatik dauz. Egiz esan, kanguruek eta da txorizek. Paraje harra egia, paraje harra, ezin zein biri amatea zu. Eta semek eta bazkazu, semekin da danazo azte? Bai, seme bat eta alabat dekot, da, bueno, ja bai momentu eda, zamen familiz denporatzue pasateko eurekaz. Vale. Así que, bai, eurek be preparata dauz, Eman bildurri gabe, bai, puria ondoin, bai, eman, hori da, eman. Gelditu gabe, hori da, ondo birrendu, oso ondo. Vale. Eta orduan umiak prest daude, inglesa, bueno, pestaten aita australiano izan da, inglesare ondo itzengo duela, ezta? Hori ondo deko ikasitze inglesaz, guretzien horretan hizkuntzatan nahiko klaru okintzu. Zuk euskera zitzaiten diozu? Beti, bai. Pentsatzen gaztelera nega ikasiko duela, bakiela. Gero eskolan frantzesa behintza hoie. Frantzesa dakie, noa juten dira eskolara ba? Han zinozen jundiez orain arte. Vale, oza, zinozen bizizeatea. Bai. Vale. Eta... Zer ona. Bai, lau hizkuntza holan. Ni uste oso ondo dakazula, bai, ezin jobe. Guain hori izan dakua, erdilak bota barroa, naztu goialakin, eta patetxo hori listo dakau. Hau ingotena da nik arrapatu, hola ingo deu, eta hau garbitzera. Aber ingote bat daztatu. Bale, botako izu gatza pixka bakarrikan, bale? Hau kenduko izut, hau kanpora, hau ere kanpora, hemen ingoitugu barazki huelta eta huelta, bale? Danak ez dugu ingo, batzuk jarriko ditugu martxan, hauxe, horrelaxe, hauek ere bai, bale, eta hemen, huelta eta huelta, ze ondo. Oino erdi eta erdi, ez da? Hori da, erdia eta erdia. Piskat, jarri hor maigainean piskatola moztu eta barroa sartu eta listo, Vale. Ze itxura, barazkitxo hauek. Zintzu ederra, Ze usaila erra urdaiaztiko eta batzu jana, Ondo. Bueno, eta hemen falta zaiguna da, gorringua prejitzia. Haber ze musalteatze zaigun hau. Eta egiten dana behitu, Jartzen deunian, irinetan eta ogixetuan, ite zaio asaltxua, behitu, ikutu. Gogortu iten da pixkat. Eta orduan ja aldeu prejitu. Eta, utxiko bukaerako, Ia platera preste uki behar deu, hori jartzeko martxan. Hau, listo. Vale. Zua, hau itxali. Ze musuaz. Ederto, oine erdize honen abe bai, ez da? Manijoa platertxo baten bila. Hori da, hemen jarriko dugu, behitu ze ondo. Horrelaz, bale. Eta ingo duguna da berau beru hartu dugu, bai, hartu dugu bero pixkat, manijoa prejitzea. Bale, alde batetik, eta zue bai, surfiten dezu? Nik egitzietzen dut, lehen gizago itzen eban, baina egiz esan atzenengoko... Masifikazio pixkat? Urte parien... Ez, nik bentsaten dut, ni erdi nagozitzuin nahi. Oin bakarrik, surfetzen dut, errez... Tabloia, erosi berko zu tabloi bat edo... Hori da dakotena, karo, niko in tabloietzen dut. Tabloie, olato txikizek, errez, eguzkizegaz... Vale, flow, beti. Urberotan, kondizio danak, perfecto. Ezin jo, beha Australia zoazela, ez da? Ez que horretara nuen. Horretara nuen. Bairon behien. Bairon behien, oroitzapenear, azkatan egon itzan lagun batekin, Xabi Azpiazu Aiarra, eta gero Nakor, Zarauztarane lagun bat, eta ze ondo pasatik. Gaina, ze parranda iten dian, parranda kalian, holtza jarri, ez dakit, nire ustez, beste misu oso berezia. Kampuen etzen da bizi asko, hala da. Bueno, hemen txedakau, gatza pixka bota diozu? Bai. Bale, oso ondo. Ingo deuna da, beitu, hemen dakau patetxua. Beitu ze patearra. Ingo deuna da, beitu, hemen jarri horrela, perretxikun patetxua, bale, hau horrela jarri, oso ondo.
Gero, esan dizutena, hemen lagaitugun kurruskaritxo hauek jarriko izkio hemen hola baitu bueltan adibidez. Hau esek horra bueltan. Gero, botako jo, intxaurtxo hauek hemendikan ere bai, kurruskari bezala. Barazkia bota dio, eta amaitzeko gainean gorrengotxo jarriko dio. Eta hemen dakau, gaurko platera, amaitzeko historia, pexil pusketa jarriko jo, koloria mateko, eta, ogia, falta zaizkigu. Hemen txedakaula, ai ama, ze hona, ni baizo, ze falta zaionei. Ba, ogia, binga. Ogia, kurruskari gelditu zaizkigu. Epa, eta ze, gizona ize guztan zaio, Australiako jakila, Euskal Herriko jakila, Hombre. Danetik, hombre. Euskal Herriko ez guztati erraro izango zan. Baina, bueno, igual... Baina esango igual etxien Australiara botaten dula gizau. Bai, Nire gura zuen etxera guzenien ondo zer rezeta jaten prestatzen da. zuen, zer rezeta dazkazu Australiarrakola etxien jatitu zuenak? Asko jaten daue, hola, berduretsuek eta da, gero, bueno, oza, samen espezialidadie berak... Barbakoa. Ez, barbakoi oso oza, hori bai. Baina, Australian dekoien asko da, Indiako jaki asko, eta gero Tailandiako gauzek eta. Da nire... Espeziakin dagoela gauzak, ez da? Zamek eitzen dau kurri bat, kurri berde bat, galanta. Espezialidadie dela. Ea daztatzeko aukera ukitzen dugu. Bueno, beitu, hemen dakazue, perretxiko kinindako patetxo bat, barazkiak, eta gorringo beresiakin. Eskerrik asko, honea tortzegatik, goxatu, jarraitu jendia goxatu erazten, eta nola ez, kirol eta disiplina berri hau zabaltzen. Bai. Agur lagunak, iarrote.